korrika. Egunon, Naiara! Ikusten alduzu zeitxura. Korrikarako prestatzen ari naiz. Baina konturatu naiz Naiara pixka flojito nagoela. Energia, indarra behar dut. Eta energia eta indarrak zerke ematen du, pastak. Leku honea etorri naiz ezta. Hoxe, bai, ez aproposa. Oso ongi, zurekin hitz egingo dut, bai. Bai, Noiz ireki zenuten zituenez? Ba, espazio ireki genuen 2018an, apirilan. Hasiera gogorra, edo ez? Ba, beti dago gogorra. Beti dago gogorra. Bueno, beti atatzen zu. Batetik ilusioa. Ausartak izan zeat, horrelako gauza bat montatzea. Zuek gaina pastako ekoizleak zeate, zuek egiten duzu, ezta? Hoi da, bai. Eta gaina mota pila bat. Esan pastak aukera ematen du izugarria. Azkenean da elikagai bat oso neutrua eta zubin dezakezu gazia, gozua, gehoz ere alagremila dozte. Gozua ere bada? Bai. Haini beti gazia pentsatu du. Txokolatekin iten du ere, bai. Pasta txokolatekin! Eta geho, posabadia espelta, zekalia, beste zereal batzuk. Hemen azpilan zaporezkoa. Eta hoitzen da, txipiroian tintarekin edo nasketan bat edo... Bai, eta ematen jo koloria, eta go... Eta zaporearen nabarituko da, seguro. Bai, itxaspunto badaka. Hau bi koloretakoa. Hau da, entxaladantzako, bai. Ai, entxaladara botatzen zaiona. Kurkuma, bai, pimentoia, ezkaia dakare, bai. Zima bueltak ematen dizkidozun buruari, Naiara. Bestela espertuko gea. Aizu, Naiara, eta nolatan pentsatu zunuten hau montatu behar dugu? Hor ikusi geno, zeola utxune bat, pasta ekoizliena. Baina pasta bakarrik ez duzu egiten, gauza gehiago ere bai, ezta? Karo, otordua dazkagu, lasainak, ravioliak, kaneloiak... Eta jendeak zer da gehien eskatzen duena? Hemen, dudik gabe tailarinak. Tailarinak indarra ematen aldute. Noske. Bai, energia, bai, korrika egiteko. Bai, hidrato puruak. Hidrato puruak, hoixe behar ditunik. Aizu, zerbait prestatuko diazu? Noski, oraino etorri baza. Venga, joango gara, bai, venga, guazen. Beno, Naiara, hemen txegaude sukaldean. Eta sukaldean hemen ikusten du zein da hau. Hau, nire sozioa, Iker. Iker. Ikerrek zer egingo du orduan? Indarra behar doala, Naiara, Iker, cuidado, korrika egiteko. Eta ordu ningo txugu tailarin txuriak, eta saltsa bezala pentsatu dugu espinakak, jake garaia denoain, espinakak goxo batzu jarriko txugu, esne gaina, rokeforra eta, barra txuria. Boa, marabila, horrekin ingo dut, baina ez dut argazkirik aterako kriston abiadura joango naiz da. Bueno, nahi duzunean, Iker, venga, zure esku, hasi! Guantxen dago gaina sasoi-sasoien ez da espinaka. Bai, guantxe da espinaka garaia. Nik horregatik nahi nuen espinakakin Popeye bezala ikusiko. Kriston abiaduran ibiliko nahi. Ik pentsatu aldu korrikan parte hartzera edo. Hombre, bate berko da. Bai, oso ongi. Igual ikusiko gea. Igual, a ver. Ona. Igual eta jot ikusiko, horren azkar jun behar baldin bazu. Bai, espinaka bikintan joango naiz atoa pastilla. Igual ez teak ikusiko. Ai, Iker! Ai, Naiara! Hemen txenata. Venga. Ni gaina eske pastakin asko gustatzen zain pastak. Pentsatu usaia bakarrakin begiraia. Hasia nuk, Iker. Hombre. Korrika. Hori usai goxoa botzen duen rokefor honek eta dena. Pasta freskoa gainera. Freskoa, bai. Oso ongi. Hau segituan iten da. Hau 2 minututan bai, tita. Tita hau. Eta gainera normalian gomendatzen da, endabizi berdua saltxa eta geho pasta. Obe ateatzen da horrela. Bai, begira. Bai. Gure ez genek hilen, eta lagun batek esan zigonta. Usala, kasa ingo zaio. Hau izaten da netzako momentu gorrana. Probatzea. Bai, bueno, zuek zer uste duzu, honekin ja energia nahiko izango dala, korrikan parte hartzeko. Espinakak eta pastakin, ustez, Popeye, pasta, tal... ziztu bizia. Iker, ze ona. Poste naiz, eskerrik asko. Hau dena nik bukatuko dit, ez bazekin, bortata gero korrikateako. Dena zutzako. Haizue, plazer handi bat izan da zuekin egotea, ea korrikan erikusten garen, eta segi horrela, Earki ba. Venga, ekipo, gero arte, nik jarraituko giaten, Venga, jo, gero arte! Aio! Zitueneko pasta probatuta ondoren, zituenek lortu du, nire kalitatezko zeioa zora zituenek!